Hau pagabon Isorreta eta inguruetako satelite guztizeri. Hau Laiziar irratia da eta tal berri bat aurkeztera nator. Isorreta tropikal aukingo dau izena eta bertan eguraldi iragarpena ingo dugu besteak beste. Teio Zabala hundiari be, kompetentzia haiki erasmu, así que imagina. Azteko eta ben bihar larun bata, mendebaldeko aize sakarra aukingo dugu, sakarra ibiliko da ratxa fuertiekin, beraz badakizue. Euritakuek eta gona laburrekin kontu zibili bi errestanen bat pasau ez daikien. Eurize politiongo dago batez beharratzaldien eta temperaturak desente bajatuko die. Beraz, botelloi haiki aurre ikusikia aukin zuen hartaburu guztizek badakizue zerren bido zuen. Etxien gozo epeletan geratu. Aurrera jarraituko gu igandia, zigandien be, negu giro espero dugu, aizie injertzu biliko da mendebaldetik bai, aurreko guni baino pizkat lasaitxu, baina landa ben jertzu, eurize botako dugu batez begoizien, eta temperaturak beste koskatxo batengo da bepera. Baliteke, han boto puntie pizka zuritute ikustie. Así que bueno, neue pizkate bueltan dator, tarte laburrien badabe. Eta hortik aurrera zer? Iragarpenak egoaizie pronostiketan dabe beste egun batzuetan. Ta badakizue, ganbaratik pizkat kaskaute gauzen ontzat, kontu zibilibiko gara egoaiziaz, bakizue, egoaize, eroaize, así que bakizue. Baina badakizue zer esan dauen bebai, esaera zarrak. Kandelario hotz, negua motz, kandelario bero, negua gero. Eta, precisamente, Kandelario eta San Blas buelta horretan, mangutxetan ibiltzeko moduko denporie datorla emoten dau. Así que nizue izango banintzen, enabesan, armarizotik gordeko bufandak, eskularruek eta gainontzeko enparauek ze otxaile ondino, otxaile bere laburrien luzia izeten da eta sorpresak egongo diez seguro, erdialdera. Baina landabe gaztiek eta esain gaztiek gauza bat esango txuek. Afizionau egara gu eskala profesionalak eta badakizu ezerrein goizero. Badespada zerure begitu, guri kasuan dirik ezein. Eta amaitu orduko gauza importante bat, badakizue. Andoni Aizpuru for president beti. Hala ekipo, izen zaitezi ez orion txuek! Eurre!